egiteagatik kaseko ekimen honekin. Eskerrik asko, emozionauta gaude, esan behar dugu. Txaloa zuei. Ederki, eskerrik asko. Donostiako udalak, EAJ eta PSOE alderdiek osatuta eta Jon Insausti alkate duela, kaleko afari solidarioak debekatzea erabaki du. Ekimen hau duela ia 6 urte hasi izan kaleko egoeran dauden pertsonekin lanian, eta ekimen herrikoi eta solidarioa da. Udalak 300 pertsona baino gehiago afaldu gabe utzi ditu atzotik aurrera. Alkateak atzo aldarrikatu zituen ustezko baliabideak aktibatu gabe. Gaur egun inork ez die afaltzera etorri ohi diren pertsonei jakinarazi beste inolako baliabide edo alternatibarik eskura dezaketenik. Kasetik behin eta berriz eskaini diogu udalari alternatiba duinagoak eta seguruagoak bilatzeko laguntza. Udalak ez du alternatiba bateraturik planteatu nahi izan, eta gainera mespretxatu egin du hiri honetako eta inguruetako 100 herritarrok egiten dugun lana. Urte hauetan guztietan eskubiderik oinarrizkoenak ez dituzten pertsonekin egunero elkar bizitzen lortu dugun ezagutzari muzin eginez. Oso larriak iruditzen zaizkigu alkateak egindako adierazpenak, non esplizituki aipatzen duen afari solidarioek delinkuentziara dei efektua egiten dutela. Baieztapen horiek zaurgarritasun egoeran dauden pertsonenganako gorrotoa eta beldurra sustatzeko baino ez dute balio. Eskuin muturraren diskursoekin bat eginez. Gure lana gutxiesteaz gain, seinalatu eta kriminalizatu egiten gaitu. Alkateari exigitzen diogu debekua kentzea, harik eta erakundeek inor kanpoan utziko ez duen alternatiba erreal eta bideragarri bat antolatu arte. Alkateari exigitzen diogu migrazioa eta delinkuentzia lotzen dituen diskursoak sustatzeari utz diezaiola. Alkateari exigitzen diogu herritarren ekimen solidarioak gutxiesteari eta kriminalizatzeari uztea. Bihar, alkateak azkenean tokia egin digu bere agenda istuan. Bihar, alkateak aukera bikaina du erakusteko ea debekua berresten duen, irtenbide gisa edo kasekin elkarlanerako bideak irekitzeko prest dagoen. Alkate jaunaren leloa humanismoa eta exigentzia da. Humanismoa da azken 6 urtetan kas izan dena eta kasek egin duena. Eta exigentzia da gaur alkateari eta instituzioi egiten dieguna hitz hutsak eta publistak alde batera utzi eta urgentziaz lanean hasteko. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko gerturatu zaretenoi eta zuen babesa agertu duzuen kolektibo eta elkarte guztiei. Jarraituko dugu mobilizatzen egoera honi irtenbide duin bat eman arte.